bi motatako aurrekontuak bereiz daitezke. Batetik ekitaldiko aurrekontuak dauzkagu, eta bestetik kudeaketako aurrekontuak. Ekitaldiko aurrekontuak urtean sortutako ekintza guztiak hartzen ditu barnean, naiz eta horietako ekintzaren bat ekitaldia igaro eta gero burutuko. Kudeaketako aurrekontua berriz, urtean edo ekitaldian izandako diru irteera eta sarrerak hartzen ditu, noiz sortutakoa diren kontuan izan gabe. Bestalde, ohiko aurrekontuak eta aparteko aurrekontuak dauzkagu. Ohiko aurrekontuak kontsumo gastu guztiak hartzen ditu barruan. Aparteko aurrekontuak, teorian bederen, estatuaren aktiboaren handitzea ekarri beharko luke. Aktibo hauek, zergaz aparteko beste baliabide batzuez ordaintzen dira. Dela enprestito bidez, dela zor publikoa jaulkiz eta abar. Esan dugu jadanik, aurrekontu publikoa neurri handi batean, zerga sistemaren bidez osatzen dela. Ikuspuntu horretatik abiatuta aztertuko dugu zergaren izaera. Zergak bi kategoriatan bana daitezkeela ere esan dugu, zerga zuzenak eta zeharkako zergak. Zama fiskala, zerga bidez ordaintzen den nazio errentaren zatiari deritzo. Lehenengo mundu gerra baino lehen, nazio errentaren 110%-ko zama fiskala gainditzea arriskutsua zela uste zuten. Gaur egun berriz, 110%-ean jarrita zegoen muga hori gainditu eginda, eta zama fiskala 120% eta 125% bitartekoa da lurralde industrializatuetan. Zerga sistema modernoa, gero eta gehiago, zerga zuzenetan oinarritzen da. Alde batetik, politika sozial orekatua bideratzeko eta bestetik, ekonomian ez justizia arloetan eraginkor izateko. Zerga zuzena baitira errenta arteko aldea kontuan izaten dutenak. Zeharkako zergek ez dute pertsonen errenta kontuan hartzen, edonork egin ditzakeen kontsumo ekintzak baizik. Zerga bidezko presioa eragin fiskalarekin batera aztertu behar da. Eragin fiskalak honako galdera hau planteatzen du. Nork jasaten du azkenean zergen zama? Argiago esate aldera zera aipatuko dugu. Estatuak ekai baten erosketa zergaz kargatzen badu eta ekoizleak karga hori ekaiaren prezioaren barruan kokatzen badu, azkenean kontsumitzailea izango da karga ordaintzen duena. Bauduinek zera dio. Gizarte klase ahulena edo norbanakoa berehala ohartzen da zama fiskala dela eta
bere errenta txikitu egiten dela edo behintzat ez dela handitzen. Zama fiskalik ez palego, soldatak, ordainsariak edo errentak handitu egingo lirateke. Eragin fiskalaren arazoa konpontzeko, zerga bidez jasotako guztia atzera hiritarrari itzuli beharko litzaioke, era batera edo bestera. Dela estatuak eskainitako zerbitzuen kantitatea handituz, dela produktibitatea hobetuz. Askotan, zergak saiesteko ahaleginak egiten dira legez kanpoko jokabideen bitartez. Jokabide horiei iruzur fiskala deritze. Iruzur fiskalaren intentsitatea edo tamaina, estatuak haren kontra egiteko jarritako neurrien zorroztasunaren araberakoa izango da. Batzuetan, iruzurra baino gehiago omisioa izaten da. Izan ere, hainbeste zerga motak amaraun itzela sortzen du, eta ez da erraza izaten denei behar bezala erantzutea. Hori dela eta batek baino gehiagok zerga sistema bakarra ezartzea proposatu izan du. Baina agian zuzenago litzateke, gaurko zerga sistemaren zailtasunak eragiten dituen korapiloak askatzea, eta sistema ekonomikoaren ahalmenak eta gizartearen zein estatuaren premiak kontuan hartuta, zerga sistema egokia eta gardena ezartzea. Horra hor, adibide gisa, presio fiskalaren eragina lurralde batzuetan. Datuok, 1965. Urtekoak dira. Datu hauei arretaz behatzen badiegu, badirudi presio fiskal handiari garapen ekonomiko handia dagokiola.